Euskal Herria irratian kultur arloa. Kultur arloan Jose Angel Irigarai gaur berriro. Kulturgintzaren bilakaera joan diren 50 urtetan. Horixe izan da berriki Iruñan Irigaraik eskaini duen hitzaldiaren gaia. Urriaren 28an zazki emana erraldoien txokoan. Joan den astean aditu genuen hitzaldi horren zati bat, eta orain beste bat eskaini nahi dizugu. Kulturgintza Euskal Herrian, da hor behiratzen hasita, izen bat, nurtasun bat, ororen gainetik, Jorge Oteizarena. Haren garrantziaz, hark eginiko ekarpen baliotsuaz adituko dugu Jose Angel Irigarai. Hemen izanen da, Eusko ikaskuntzarekin batera Euskal Herria irrati honetan egiten dugun kultur arloan. Kultur arloa esaten diogu, astean behin egiten dugun hotzezko kultur aldizkariari. Gauza berri eta aurreratzailetzat jotzen da kulturaren diziplina desberdinen artean elkarlanan aritu nahia, gogoa eta proposamena. Hoize izan zen Jorge Oteizak urte ja desente, 40 urte bai pasa, proposatuta egiten saiatu zenetik. Baina beste irakaspen gehiago ere utzi zituen Jorge Oteizak, sustraia ukatu gabe, sustraiari helduz, beaz adiraz molde zarrei, berritasuna eta unibersaltasun eman edo, esan dugun, molde zar hoietan berritasuna eta unibersaltasuna aurkitu. Oteizak proiektu handiak izan zituen, gauzatu ez ziren proiektuak, horietako bat bereziki hemen Iruñan egiteko azena, eta hori ere agertuko zaigu Irigarairen hitzaldi zati honetan. Euskal Herria irratian, kultur arloan, Jose Angel Irigarai, Oteizak eginiko ekarpenaz eta beste kontu batzuk. Ahaztu gabe, bertsolaritzaren inguruko mintzaldi zikloa izan dela eta bertsolaritzak ze toki duen Euskal Kulturgintzaren bilakera horretan, hori ere esan nahi dugu hortaz ere mintzatuko zaigu. Tradizion egotea, baina memeto betean irikia egotea. Eta ez daudela kontrajarrian. Eta hori beti bizitu izan dugu kontrajarriak bai giran, beti. Eta politikan zerranik ez, oraindik ere horrela ordaintzen ari gara. Beti gu ez gara nazioartekoa, gu ez gara universalak, gurea da zokokeria, baina hori ez da atzoko kontua, gaurko kontua da. Beti ari gara, edo horren egokizapena, beti sartzen ari dire, eta mutur eta esartzen ari dire. Orduan, gako horietan ikuste dut dagoela, zea batez, gauza ernamuina, oso pisuzko ernamuina. Eta da hori, dialektika, bizitzaren dialektika eta bizi estrategi maila erranen nuke. Alegia jakitea, dena bezala, gu garela hemengoak eta universalak. Momentu berean, ez da hola kontrasanik beste dozein bezala. Eta hori bera zen beste alor batean Oteizak zekarrena. Oteiza zen mundu mementu hortan eta behar bada lehenengo aldia zen gure herrian olako fenomeno bat sortzen zela, alegia ez geundela atzeraturik 20 urte edo mende bat edo korriente literarioak edo korriente piktorikoak eta baizik eta abanguardian. Oteiza zen abanguardian zegoena, abanguardiena. Sao Paulo irabazi berria, bere metafisika eta bere zizelgintze eskultura guzia eta bere konzepzioa oso abstraktua da, oso metafisikoa da, oso reflexiboa da gainera ez, baina ne horrez bezala iritsi zen bukaeraraino, eta hargatik erraten zuen gero, ez zuela gehiago zer egiteri, ze ja berak hutsa aurkitu zuen, beterik zegoen hutsa, energiaz beterik zegoen hutsa, eta beraz hor zegoela ez bakarrik eskulturaren gakoa, baizik eta kulturaren gakoa. Horrengatik lotzen zuen berak bertsolariarekin. Bertsolaria hutsean dagoenean iduriz eta haut dagoela, isilean dagoela, galduta dagoela, energiaz betetzen ari da, bere biltegi harrakatzen ari da, eta gero etorreko zaio hizkuntzaren orgian botatzen duen bertsoa. Orduan, ez dakit transmititzen dudan ongi, baina horrek 60ko hamarkadan gauza hori denak eta hauniz ez gehiago, orai ezin dut hortaz gehiago luzatu, bino
horrek zer zekarren kutartean, inguru hortan, ez? Gu ibiltzen gineneko inguru hortan. Etzen bakarrik gainera beste berezitasun bat da, arras modernoa, alde hortatik moderno, baina zentzu honian ez bakarrik moderno, postmoderno, arras gaurkoa. Eta da, zeharkakotasuna, transversalidadea. Eta baita ere, integratzaile den artearen konzepzio bat. Oteizarentzat dena zen artea eta dena nahasi behar zen. Etzen bakarrik ridikulua iruditzen zitzaion, eta nik uste arrazoia bazuela, naiz eta onartu disiplina bakotxak, arlo bakotxak baduela bere teknika, bere jarduera, baina azken finean dena dagoela bizitzaren mesedetan, eta bizitza dela importantea, ez artea, ez alderantziz. Eta artista dagoela horren mesedetan, eta hor utopiaraino ere iristen zen, eta bakigu ere frakaso totalak. Oteizaren plantamentu guztiak eta dena frakaso total. Zebera gero, pedagogo bezala, sozializatzaile bezala, arrasona eta motibatzaile eta berak erratatzen bezala komando kulturalak eta inbiarritu gut, ez da izan alde arrasona zen ikaratzen zen, motibatzen zuen baita Maria Kristina ere, baina bestetik gero aplikatzeko garaian eta bera nolakoa zen, Biharamunean berdin etortzen zaizun kontrakoa erranez eta sekulakoa. Dena arrakalatuta uzten eta dena goitibera eta ez zuela balio bere umore edo bere gora beren arabera, ezta? Baina transversalidadera eta integratzaileena ere garai hartako beste berezitasun bada. Ez da bakarri begirada tradizioa modernoa ere bada, eta beraz tradiziotik eta gauzak nola egin behar diren. Horrek jadanik ematen dio herria konplejatu, gerla galdu eta gero zamakatuta, beti zokomoko eta benetan subsuelon zegoen herri batean, horrek dakar oxigenoa, horrek dakar alako autopercepzio osatuago bat. Hore azteko zeta bat ikaragarria eta herri honek beste eskertu behar dio beti, Jorge Oteizari beti eskertuko dio hori, berak hori ekarri izana. Baina gainera, artearen konzepzioan ere oso modernoa erraten du integratzailea, holistikoa, transversala, arte disiplina beren artean nahasita, argatik biltzen ginenean, berak deitzen zuen Eskola Vasca de Arte Contemporáneo. Eta Eskola Vasca de Arte Contemporáneo zen bera, eta gainerako guztiak ibiltzen ginen, estokamairukoak, antzerki jarrai, arkitektoak, dantza, urbeltz eta dantza ulertzeko modu berriak, eta bar, edo dantza aztertzeko eta azaltzeko modu berriak, eta bar, Eta horrek ematen zion baita ere, gaurkotasun ikaragarri bat, memento hartan gertatzen etzena, gaurkotasun bat, eta zinez, herri hontan, abanguardian, arte eta kulturgintzan, nik uste gu binaudela, ni partaide izan nintzelako, baina gu movimentu hori. Oteiza eta eskola hori, eta bai dantza, bai antzerkian, bai arkitektoak, eta bar, eta eskola bat ikaragarria. Gaur egun, oraindik ere horren aztarnak nabaitzen dire, batzuk hor daude oraindik, zorionez, sendotuta, baina zoritxarrez, haren proiektu guztiak bezalaxe, areke erreka jo zuen, eskola bezala, erran nahi dutez, eta batez ere jo zuen Iruñan. Eta hori kontatu izan dut, baina behar bada hemen ez. 60ko izanen zen bederatzian edurrela, ez nahi zorritzen, uste dut. Nubait apuntatua badaukat. Gainera bada dosier bat, eta hori galdutzat ematean nik uste penegarri da. Nik uste unai kontatu izan dita uste dut behin. Egon ginen urte batez prestatzen Oteizaren asmo bat, ez bakarrik Oteizarena, baina Oteiza zen ama. Eta gero beste gainerakoa ginen Aita Ponte edo Eguzaita eta Eguzamak edo Amabitxi, baina bera zen, noski. Eta zen Iruñera etorri beharra genuela eskolako disiplina guztiak bildurik, eta egin behar genunen anartean, Europan inun egin etzena, eta zen happening performance bat, eta arte kalera eramate bat, aztean, 60ko markadan, Kopenhagen, hasia ziren zerbait egiten, baina oso urruti hemen guazen oso berezia hain zuzen. Memento berian oso errotuta zegoelako, eta errotik edan eta gero oso abanguardian ere bai, beraz biak uztartzen zituena, eta hori modu berri batez aurkeztu behar zen Iruñeko karriketan, Iruñeko areto karriketan, batez ere karriketan. Ingenuen, urte bat baino gehiago, egon ginen astero, biltzen eta diseinatzen hori dena, eta dosierra zen olako dosier bat. Dosierra bera ere, oso interesgarria liburu bat zen. Planoak, ideiak eta krokisak, berak indako batzuk, beste batzuk guk indakoak, bakoitza bere arlokoak, eta bar. Eta ingenen olako dosier bat. Eta
hor anartean Nafarroako presidentea zen Felix Uarte zena. Eta diputado esanguratsuena zen Miguel Javier Urmeneta. Miguel Javier Urmeneta figura berezia, Iruñean baitazpadakoa, Nafarroan, eta euskal familia bateko semea zen, baina gerlan familia salbatzearen hain zuzen ere egin zituenak, eta Division Azulen, eta bar, eta beraz, memento berean oso gizon berezia zen, baina euskara eta euskaldungoa maite zuen eta gehiago, nahi zuen zerbait egin, beti. Eta berari esker sortu ziren euskaren aldeko saila, Fontes Lingue, Koadernos, eta ikastolak ere babesteko lehenbiziko lege xume haiek, eta berak atera zituen. Guk familian gatikan, gu bagenuen ni banuen harremana, betianik familiarekin eta beraz, baliatu genuen diputadoa zela eta haren gana jotzeko gainera ulertuko zuen bakarra izanen zelakoan, olako zerbait. Eta horretzen naiz, hola zen, azaroan edo ustut azara zen, hotza eta etorri ginen, bosta, azteluko parantzan egon ginen, zita genuen berarekin, marretan horrela, sartu ginen diputazioan dene beratzen zuten, itxura batzuk eta artistak eta denetari gaina zuten, solariak, zegoen denetarik. Disiplina guztiak biltzen gintuen. Eta proiektua zen, hor, estafetan, eta nabarrerian, eta kurian, balkonetan, da solariak, garaietan. Gero hori iruditzen zaigu aski normala, baina garaietan zen, zinez aurrerapen bat ikargarria. Gero eskulturak egin berrian, galeria, aretoetan eskultura kanpoan, eta gaina eskulturak egitea bertan, eta aurrekin jostatuz, eta tailerrak egin aurrekin, eta antzerkiare kalean eta barruan, edo kantaldi batzuk egitea ere, hori gainera improvisatu zain zuzen ere, berak ere beti hori oso moderno ikusten zuen garaikidea zela, improvisazioarena bat batean ustegabekoa, beti ausartizatea, improvisatzeko, bide berria jorratzeko, eta hori dena egituratuta zegoen plan bat, eta astebeteko happening bat, eta ekarri genuen Miguel Javierekin egon ginen, esplikatu genion hau dena, orai esplikatzen nahi zen, baina hobeki, eta luzeago, eta eman genioan, eta Miguel Javier zena gelditu zen hau bete zur, izigarri iruditzen zait, arrazpolita, baina nik hau aurkezten baldin badut hemen, jaurtikitzen haute lehioti bera, orain txaberian. Ez du ni horko lertuko. Sentitzen dut, baina hau mementua, garaiaietan plan de polos de desarrollo, eta gauza horiekin zeuden. Pustarrek garaiaietan López Rodó, hoiek eta egina zuzten, nola ikusi zuten gerla ondoren, lehenbizik zamakatu beharrekoak, eta euskaldunak eta katalanak eta ongi instalatu, eta gero noski horriek ekina atera, eta industrialdetikan ere ikusten zuten aski basamortua zela Espainia, orduan polos de desarrollo deitzen zuten ura, asmatu zuten, eta Burgos, eta egin zuten Espainian barna hainbat polo desarrollo, hain zuzen ere ateratako eta ateratzeko bidean zeudenen etekinekin, ornitu beharra zutelako eta industrializatu beharra zutelako, eta gainera nazioarteko laguntzare bat zuten gero eta gehiago, gero eta noartuago zen, mendebaldeko sisteman, eta bakizuen Nafarroa, Hego Euskal Herria kanpo gelditu zen. Noski, pobesarri horik, hain zuzen hori zelako beia. Eta Nafarroak orduan, foruak eta erabiliz, eta berak zaukan askatasun tributaria eta dena, erabaki zuten, Urmenetak, eta erabaki zuten, polo desarrollo bat egitea. Horre sekulako krisia sortu zuen, hau da parentesi txiki bat, baina Opustarrekin eta Espainiar gobernuarekin sekulako krisia sortu zen, enfrentamentu gisa hartu zuten. Nafarroa nor da, gainera Nafarroa izan baitzen, gainera alzamiento fatxan eta parte hartu zuena, eta alare orain etortzen zaigu gure planen kontra beste polo desarrollo bat bere kasa egitera, hausartzen direla. Orduan, hortan zeuden, garabi horiek ziren. Eta hortan zeuden buru belarri, eta polo desarrollo, eta ez dakizer, eta borroka latzetan, eta Miguel Javier gaizoa zegoen gaindituta, hau ezin da egin. Horrekin ja finitzeko, adierazteko transversalidadeena eta gainera horren ondotik zetorrena zen azken sastakaia zen denak pres geundela Iruñeko Eskola de Artes y Oficios bilakatzeko garaikide eskolaren aintzindari izanen zizateken gunea. Gune hori sortu behar zela eta
dena gainera irakasle izateko eta hor txertatzeko zearekin, konpromisoarekin. Ikusten duzu, ez zuen funtzionatu, etzen deus egin, beti bezala, errekara joa, eta horren ondorioz gertatu ziren gauza batzuk, arkitekto batetik, dantza bestetik, kantariak, antzerkilariak eta bar, baina eskola bezala eta disiplina hortan sartua, eta nik eran nuke hori baino makurrago oraindik da, agian garai haietan zegoen dialektika eta zegoen maila, ohartu erein gabe, erasopean eta beste korronte batzuk, eta beste ideia batzuk, eta denak balio dukerian, eta halako itxasoetan barnatu ezkero, itotzen hasi ginela herria. Eta balore batzuk segituan galdu inzirela, edo galtzear zeudela, hor zeudela, ia etxe edo esparru arlo guzietan. Bertsolaritzan ez. Eta kantagintzan ere enbate handia izan zuen, eta 70ko hamarkadatik 82ko, 80ko kasik, hamarkadaraino, nik uste dut enbate handiak izan zituela, eta gauza handitz goiti bera arraglatu zirela, baina berriz ere zabaldua zenez eta ornitua ere bai, eta abanikoan ikuste aberastua ere, bai estilo aldetik, kantari aldetik, eta beste ekintza batzuk eta geratu zirenez, uste dut hori mantendu zela. Baina inkolume eta benetan bere bideari eutxia txikirik eta aintzina jo zuena bertsolaritza izan zen. Jose Angel Irigarai genuen hor, euskal kulturgintzaren bilakaeraz, Jorge Oteiza hor figura nabarmena, bertsolaritzak kulturgintza horretan izan zuen eta izan duen tokia eta garrantzia eta Irigarairen perspektiba zein den. Gehiago ere, aditu genitu hitzaldi horretan, baina bi saio eskaini dizkiogu hemen kultur aldizkari honetan. Eusko ikaskuntzarekin batera hemen Euskal Herria irratian egiten dugun kultur arloan. Eusko ikaskuntzaren berri izan nahi ezkero, jo haren helbide elektronikora, euskoikaskuntza.org, edo Euskonius haren astekari elektronikoan hor ere kulturaren informazio ugari. Hemen Iruñan, Eusko ikaskuntzaren egoitza, Gaztelu plazaren 43 bisean dago. Eusko ikaskuntza, jakitez.